Hainbat arrazoi daude, ikusten dugula, azkenean jesuitak erreferentzia zentru bat bihurtzen dabienak, ezta? Alde batetik, nire ilobak hemen ikasten daudela, da, bueno, gertutasun hori, familiarekiko, da gero, ikusi dugu baita, gure lagunen edo ezagunen seme-alabak, gustora daudela, eta horregatik aukeratu ginen hau. Estar en el mismo centro hasta los 18 años era un punto importante. La metodología a través de txokos, grupos de actividades y trabajo, ¿no? Esas aulas abiertas, que hacen que el niño tenga decisiones, ¿no? Sea autónomo, hagan que tenga mucha creatividad y eso nos gustó mucho, la verdad que nos motivó, ¿no? Las instalaciones como son. Bere instalazioak, bere eskaintza akademikoa, bere etorkizunerako prestakuntza, ez da? Gero kristau baloreak, euskararekiko konpromesoa be bai, hori oso garrantzitsua zan guretzako. El tema de los idiomas, ¿no? El tener una garantía del modelo D y luego la introducción temprana del inglés, pues nos pareció algo muy, muy, muy positivo. Baloratzen dugu asko, irakasleekin edo andereñoekin daukagun, hurbiltasun hori. eta dauzen arazo txikiak edo, segidan, esaten dauskue, eta, horrek, umea txarto badau edo segidan, mezu batekin esaten digu edo deitzen digute, orduan, gu horregaitik, oso lasai gago ze hemen dagoenean, gure umea. La relación que tiene el crío con los profesores también, pues es algo superimportante. Al final es con los que va a estar día a día y es algo muy positivo. Ez ginen ezagutzen haur hezkuntzako zikloa, orduan hona etorri eta ikusten dugunean, umeari emoten zaion garrantzia, gero, bere autonomiari. Hasi denetik hemen haurtzaindegian, gero eta azkarrago. Alde batetik, ez zuen ezer jaten, etorri baino lehen, hona etorri baino lehen, eta hemen dagoenetik, denetarik jaten dau beste umeekin daukan erlazioa ere, gero eta biziagoa da, así que, oso gustora. Pues la verdad que él viene feliz. Yo sé que viene feliz porque me cuenta todo lo que hace todos los días, está contento de venir todas las mañanas y eso al final te da tranquilidad.